Kaixo eta ongetorriak saio berri batera, gaur apirilak 23 asteartea ez ditugu elkarrizketarik izango. Baina bai parlamentariei aste honetan egindako galderak. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1918an, Irlandako langileek greba orokorra egin zuten lehenengo mundu gerrarako errekultamenduaren aurka. Urte batzuk geroago, 1917an, Eibar bombardatu zuen abiazio frankistak. Egun berean baina, 1971an, Zelanda Berriko Blair Pitch irakaslea hil zuen poliziak Inglaterran, faxismoaren aurkako manifestazio batean. Eta bukatzeko, 2001 urtean, gaztelania ez dela sekula inposatu, esan zuen Espainiako Juan Carlos Lehenengoa erregeak. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Aste artean, batetik, liburu aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, egile berriendako literatur lehiaketa 2023. Egile berriendako literatur lehiaketa 2023ko lan irabazleekin ondu dute liburua, eta aurkezpena Karrikirin eginen dute arratsaldeko 7. Bestetik, Mendillorriko liburutegi publikoan arratsaldeko 6:15 ipuin kontalaria egongo da. Liburuaren egunean arrosa bat eta istorio 1000. Ipuin ordua eta gehiago ere Ventura Ruizekin. Ostegunean alde batetik nazionalismoaren alde eta aurka liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Nazionalismoaren alde eta aurka liburua aurkeztuko du Jose Manuel Odrizola idazleak, arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Beste alde batetik, ostegun eta ostiralean, Mendillorriko zibiboksean, 5:30-6:30 Mamuka aurrentzako dantza garaikide lantegia egingo da. El Liralek aurrentzako tailer batean partekatu nahi du bere ikuskizunaren mundua. Dantza garaikideko lantegi bat da, bertan dantza bateratuko une bat sortu eta esperimentatu nahi da. Baso batean bizi diren izakien mugimenduan inspiratuta. Ala nola zuhaitzetan edo insektuetan. Larun batean, alde batetik Sanduzelaiko zibiboksean, 5:30-7 Bali Berdea izeneko aurrendako sormen gunea egongo da, eta mini imanak egingo dituzte. Lantegiotan, aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko, eta koloreekin eta formekin jolasteko. Buztinezko pieza txikitxoak diseinatuko ditugu eta imantatuz edozein lekuan kokatu ahalko ditugu. Non ipiniko dituzu zureak? 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da eta 10 leku egongo dira. Izena eman beharko da eta 2 € ordaindu. Beste alde batetik Mendillorriko zibiboksean goizeko 12:00 ordu biak arte Mamuka familiendako dantza ikuskizuna egongo da. Pantxika Telleria koreografoaren proposamena daukagu. Elirale konpainiaren eskutik familiendako dantza ikuskizuna egongo da. Mamuka gure dantza emanaldiaren izenak kuku gordeka aritzea esan nahi du lapurtar euskeran. Ikuskizun honetan jolasean ari gara gu dantzariok zuhaitzen mundu handia edota insektuen mundu txipiena biziaraziz. Larun batean baita ere, Iakin Bau olerki eta musika errezitalia egongo da. Bernard Etxepararen Linguae Baskorum Primitae liburuko testuak musikatu ditu Ibon RG abeslari bizkaitarrak. Emanaldian, Garazi Navas akordeoilaria izango du lagun. Eguerdiko 12:00 izanen da emanaldia, Kondestable Jauregian. Karrikirik antolatutako jarduera da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, EAJ akordio azkar baten bila ari da, gobernuan presentzia gehiago eskatzen duen PSE batekin. Bilduren gorakada egoeraren araberakoa dela uste du Ortuzarrek. Subiranotasun eta politika ezkertiar gehiagoren agindua betetzeko eskatu du Otegik.
Argazki nagusian, San Fermin 2024ko kartel finalistak ditugu. Titularrean, San Ferminak iragartzeko barietate tematikoa. Maiatzaren 6 arte zabalik dago 10 kartel finalisten bozketa. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Osasunaren zor garbia 67,2 milioira igo da. Beste alde batetik, idazlea den Karmele Jaioren hitzetan, eremu intimotan fikzioak ere gertatzen zaiguna identifikatzen laguntzen duela uste dut. Eskuineko berrietan, batetik, kamioilari bat hilda arren, auto bat jo eta irauli ostean. Bestetik, espetxean sartu dute Mendabiako bizilagun bat hil zuen gizona. Ezkerreko berrian, lege aldaketa batek aldizkako langile finkoei atzeratu die erretiroa. Kaltetu baten hitzetan, erretirorik, lanik eta langabeziarik gabe geratu nintzen 65 urterekin. Diario de Navarraren titular nagusian, Koldo Garzia kontratuen inguruan isildu da eta senatariei aurre egin die. Ilak aitortu du Abalosen aholkularia hartu zuela, baina teknikariei bidali ziela. Argazki nagusian, San Fermin 2024ko kartel finalistak ditugu. Titularrean San Ferminetarako kartelak. Iruñeko udalak jakitera eman ditu bozketara atera diren obra finalistak. Erdiko berrian, funtzio publikoko buru batek dimisioa eman du, plazak egonkortzeagatik dagoen krisiaren erdian. Beheko berrietan, alde batetik, Iruñeko kamioilari bat hilda Olloki eta Arre artean izandako istripuan. Beste alde batetik, Osasunaren zorra 67,1 milioira igo da LEK funtsengatik. Gara egunkariaren titular nagusian, EAJ eta PSE kortejatu egin dira eta oraingoz beste aukera batzuk baztertu dituzte. EAJaren zuzendaritzak ezarritako itunen estrategia ikusi bitartean, Itxaso Atutxak atzo aurreratu zuen PSE izango dela gobernua osatzeko lehen aukera eta bakarra. Argazki nagusian, EBBek bilera egin zuen atzo arratsaldean Sabin Etxean, hauteskundetarako emaitzen balorazioa egiteko. Honen behean, alderdi batzuei hauteskunde hauetan nola joan zaienaren balorazioa dugu. EH Bildu azkunde sendoa bizi du ezker independentistak, Gipuzkoatik haratago. PSE, hirugarren indarra udalerri gehienetan eta gobernagarritasunerako giltza. PP, sentsazio gozoak berpiztu dira eskuin espainiarrean, Araban batik bat. Ezkerreko berrietan, alde batetik Fermin Muguruza musikariaren hitzetan, garrantzitsua iruditzen zait jendeak ikustea ez dugula amore ematen. Beste alde batetik, kamioi baten gidaria hilda arren izandako istripu batean. Erdiko berrietan, batetik Iñaki Altunaren analisia daukagu. Lurralde desoreka jertzalea eta hauteskunde hauetako letra txikia. Bestetik, Maili Txintxurretarena daukagu. EH Bilduk boto zaiena ere konbentzitu du. Berriaren titular nagusian, EAJak eta PSEek gobernu koalizioari eusteko asmoa jakinarazi dute. Sozialistek lehenbailen hasi nahi dute negoziatzen, eta eragin handiagoa izan nahi dute Eusko Jaurlaritzan. Jertzaleen ustez, ulertzekoa da PSEek pisu gehiago eduki nahi izatea. EH Bilduko Oihana Etxebarrietaren hitzetan, herri mandatua irakurtzen jakin beharko dugu denok. Argazki nagusian, Eneko Sagardoi, Jone Laspiur eta Asier Altuna ditugu. Titularrean, Euskal Herriko historiako istorio bat. Karmele pelikula filmatzen hasi dira Bilbon. Kirmen Uriberen elkarrekin esnatzeko ordua liburuan oinarrituta dago. Beheko argazkian Itxaro Borda dugu. Titularrean Itxaro Bordak Itzalen tektonika poema liburua aurkeztu du. Honen eskuineko berrietan, alde batetik, ikerlariek ez dute behar adina froga aurkitu Urgua Jamasekin lotzeko. Beste alde batetik, txirrindulari oia den Ibai Azurmendiren hitzetan, arro nago gertatu zaizkidan zoritxarretan eman dudan erantzunarengatik. Azkenik, Ekainaren 16ean eginen dituzte hauteskundeak Beskoitzen. Goiko berrian, San Ferminetako kartelak atera dira, 10 afixa 2024a irudikatzeko lehian. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian 2024ko San Ferminetako kartel finalistak ditugu.
dantzariak, gaitariak, konparsa eta bar. Iruñan erroldatutako pertsonek bozkatu ahal izango dute. Udalaren webgunearen, 010-aren edo Zibibok sareko hautestontzien bidez. Dagoeneko ezagutzen dira 2024ko Sanferminak iragartzeko kartela aukeratuko duen herri bozketan parte hartuko duten 10 lan finalistak. 10 diseinu desberdin, teknika desberdin, zeinetan festako uneak eta protagonistak, keinuak, simboloak, musika, dantza edo abstrakzioak agertzen diren. Eskuineko berrietan, alde batetik, liburuak kalera aterako dituzte gaur Iruñean, apirilaren 23-arekin. 24 liburu dendak eta argitaletxek jarriko dituzte haien saltokia Carlos Hirugarren etorbidean. Beste alde batetik, Kotzone Sestorainen hitzetan, 2300 nekazari baino gehiago ditugu gaur egun Nafarroan. Nafarroako hainbat nekazari entitatek elikadura subiranotasunaren aldeko eta nekazaritza eredu industrialaren aurkako mobilizazio deia egin dute. Larunbatean, apirilaren 27-an, 5:30etan, manifestazio eginen dute Baluarte plazatik abiatuta. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, euria eta temperaturaren jeitsiera txikia izango dugu. Euria goizean eta egunaren erdialdeko orduetan egingo du batez ere. Arratsalde gau partean atertu egingo du eta orduan ostarte zabalak irekiko dira. Goizean ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, tarteka zakar eta arratsaldean iparraldera egingo du. Temperatura maksimoak 9-13 gradu inguruokoak izango dira, eta elurkota 1000-1200 metro inguruan egongo da. Asteazkenean argitzera egingo du, ipar ekialdean izan ezik, han euria espero da. Ipar Euskal Herrian, Nafarroa iparraldean eta Gipuzkoa ekialdean euri txikia egingo du, eta hodeitza ugaria izango da. Gainerako tokietan hodeiguneak eta ostarte txikiak izango dira, eta euria egiteko probabilitatea txikia. Zerua ia garbi egongo da Araba eta Nafarroa hegoaldean. Temperatura maksimoak igo egingo dira eta 13-16 gradu artekoak izango dira. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Orain parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Ustelkeria politikoaren zantzu guztien aurrean gupidagabea dela onartu du foru gobernuak, eta aste honetako galderak gai honen ingurukoak izango dira. Ba, erabat ados planteamendu horrekin, esaldi horrekin esanen zera, nik uste dut, guk uste dugu ba, politikariak, eredugarriak izan behar dugula, baina zoritxarrez ez da hori beti betetzen, ez da? Eta askotan ikusi dugu ba nonbait tokez garenetan halako kasuak oso horietako batzuk sospetsuak Nafarroan ere bere garaian hartu ziren, eta hor dugu urralburu eta on kasuak, ezta, ba bueno, aspaldikoak dira, baina beti gogoratu behar dugu zer gertatu zen garai batean hementxe eta Nafarroan, eta horrezatik antzuten ere zaindu behar dugu, eta eredugarriak esan dudan bezala ba bueno, gizartearen aurrean, ezta. Dena den, nik uste dut hemen Nafarroan zorionez kasu honetan une hauetan ez da ezer bereziki gertatzen ari, baina eskuinaren aldetik ba diseinatu da halako estrategia gobernua erasotzeko, bai denok dakigu zer gertatu den Madrilen, bai Koldo Garciarekin, bai Ayusoaren bikotearekin, Alberto González Amadorekin. Hor, kriston nahazte borrazte sortu da, musukoen inguruan, haiek influentzekin, haiek kobratutako komisioekin, egindako salmentekin, eta hori dela eta hemen, Nafarroan, eskuinak planteatu du halako zerbait, eta liteke edo zitekeena, eta horrezatik nahaztu izan du gai guzti horiek hemen, Nafarroakin. Eskatu dute dena den, eskatu dute informazio asko, aztemotako harremana zuden Nafarroako gobernuaren eta haiek kudeatutako enpresekin, eta ikusi da ez dagoela bat ere
erlazionik, ezta? Harremanik, orduan, ba, horretatik dena garbi dago, baina, hala eta guztiz ere, haiek, ba, bueno, saiatzen dira behin eta berriro gobernua erasotzeko, gobernua desgastatzeko, pues, alako estrategiarekin jarraitzen dute, eta adibide bat, eta datorren astean, ba, barkatu joan den astean izan genuen hemen txertan, Nafarroko Parlamentuan, eta UPN-ek aurkeztu zuen interpelazio bat ustelkeriari buruz hitz egiteko. Zertarako, ba, bueno, pues, aprobetsatzeko gauzak berriro beste behin ere nahazteko, pues, Koldo Garzia, bereziki Koldo Garzia, Alderdi Sozialista, eta bar, ezta. Baina, beno, gure aldetik argi dugu ez dagoela bat ere harremanik, zorionez, zertun duan bezala, eta gainera goratu behar dugu, ba, hemen Nafarroan hain zuzen ere entzindari etzan ginen egin batean, eta 2005, 2019ko legealdi horretan bi lege garrantzitsuak hori saihesteko onartu ziren, alde batetik ireki kontuen edo kontua irekien legea eta gardentasunaren legea, biak oso garrantzitsuak hain zuzen ere horren kontra jotzeko. Bueno, estatu mailan berriro ere ustelkeria kasuak azaleratzen ari dira. Horietako batzu gainera Nafarroako protagonistak ere badituzte, Koldo Garziaren kasuaz ari naiz. Eta Nafarroako eskuina, ba, taula hartu eta olatu horretara igo nahian dabil, nolabait hortik etekin bat atera nahian. Azkenen botoekin dauzkaten gabeziak bete nahi dituzte, ba, horrelako gaiak ateraz eta gobernua igatu nahi dute. Guk orain arte ikusi dugunagatik eta dokumentazio asko, asko atera da gai honi buruz, ez da halako zantzu garrantzitsurik ikusten Nafarroan. Ez du ematen orain-oraingoz ustelkeria kasuri dagoenik Nafarroan. Bai da egia, prozedura batean edo bestean ondirela gora beherak, baina ez da ezer egon oso nabarmentzeko horik. UPN berak ere ez du salaketarik sartu epaitegietan, halako soinu egin eta gero ikuste dut ba, logikoena hori izango litzatekela, eta ez badu sartu da, beraiek argi dutelako, oraingoz atera dena behintzat, ez dela ezer ustelkeria deitu daitekeenik. Gogoratu dezagun ere, iraganean eskuinak zenolako papera izan duen ustelkeri kasuetan, eta hor bai ustelkeria kasuak egon dira Nafarroan. Kanen kasuan adibidez, ikerketa batzordea ez zuten sortzerik nahi izan, eta bestelako kasuetan ere bai. Beraz, zer da orain nahi dutena? Orain, astero-astero agerraldiak eskatzen ari dira, galderak planteatzen ari dira, mozioak, adierazpena, bestelako nolabait, estrategia bat da, eta guk Euskal Herria Bildutik ez baldin badugu ikusten zantzu seriorik eta zantzu irmori daudenik, ez dugu beraien estrategia hortan parte hartuko, hori oso argi dugu. Hablo, gure koalizetik argi daukagu ustelkeria kasu guztiak gaitzesten ditugula, ez? Baina, bueno, bitxe iruditzen zaigu kasunetan UPN-ek erregistratu izana. Zaienean idazola izan, ba, orrialde horretako alderdi ustelenarekin, PP-rekin, batera joatea hainbat momentuetan. Ba bai, ba bai, nik uste dut aurreko galderarekin lotura dauka honek ere, ba bueno, zerratik, ba bueno, haiek eskuinaren gatik ere, esan dudan bezala, ba bueno, alako estrategia bat diseinatu dute gobernua erasotzeko, eta entzuten ere, kasu honekin lotu dute, esan, ba, bueno, belateko tunelak izango dira, ba, bueno, gogoratu behar dugu, izugarrizko atzerapena eramaten dutela, aspalditik Europatik esan ziguten egin behar zirela, ba, legea betetzeko, eta alik eta lasterren egin behar ziren, zorionez, ba, dirudi, ba, bueno, irten bide bat emango zaiela, eta horretarako kontratazio mai bat osatu zen, hori da biderik bakarra esango nuke halako zerbait egiteko, horrela egiten da kontratazio mai bat, baten bidez, ezta. Eta gainera gogoratu behar dugu izango dela datorren urtean, ez datozen urteetan egingo den Nafarroan obrarik handiena, aurrekonturik handiena duen obra hain zuzen ere izango da. Eta, ba, bueno, egia da, ba, bueno, alako kontratazio mai batean iritzi ezberdina daudela parte arte delen artean, eta kasu honetan, gauza bera, eta duzen, iritzi ezberdina izan ziren, desadostasunak haien artean, baina azken finean, nola erabiltzen dira uzak, botazio baten bidez.
Bai, egia da, parte hartzaile batek ez etengarria eragozpen bat jarri zuela, baina hori ere arrunta da halako mahaietan, baina horrek ez du esan nahi hor azpian, atzekaldean egin ziren ez dakitzen motako jokuak, arraroak, matzurrak, ez da pentsatu ere. Eskuinaren aldetik horrela plantatu nahi izan dute, horrezatik informazio dute, eskatu dute informazio guztia, eman zaie eta data guztiz ere, behin eta berriro ekarri dute gaia parlamentura, galderen bidez, ateraldien bidez, bueno, modu ezberdinen bidez, baina eman zaie behar zuten edo nahi zuten informazio guztia, alata guztiz ere, badirudi ez daudela pozik, ez daudela konforme, galdera bada, susmoren bat, baldin badute, zergatik ez dute jotzen epaitegietara, eta beste aldetik ere gogoratu behar dugu hor tartean enpresa ezberdinak izan direla, parte hartu dutela lizitazio horretan, eta haiek ere ez dute ezer arraro salatu, beraz, ba, alde horretatik nik uste dutela zaitasun osoa. Berateko kasuarekin, ba, aurrekoan, aurretik esan dudan berdina. Hor, erreparo txosten bat dago, kontu hartzaileek egindako erreparo txosten bat, baino erreparo txosten horrek ez du prozedura eten. Erreparo txostenek batzutan prozedura eten dezakete, nolabait, ikusten baldin badute zerbait, irregulartasun handiren bat dagoela ikusten baldin bada, kasu honetan ez dela izan, kontu hartzaileak berak ez du eten prozedura hori, beraz, nonbait ez du ikusiko irregulartasun handirik. Eta hau, lehen esan dudan, estrategia horren parte da. Musukoekin berdin gertatu izan da, luminariekin ere bai orain ere beste lizitazio prozedura batekin ere berdin aderi dira, iruditzen zaigu dena eskuinaren estrategia horren parte dela. Emailak aztertu ditugu, dokumentazio aztertu dugu, oraingoz, etxe honetara, parlamentura ekarri den dokumentazioa aztertuta, ez dago ustelkeria zantzu seriorik eta nahikorik. Bueno, gure koalizioak hori ba, gai honen inguruan, uste dugu, ba, bueno, eskuineko alderdiek, bai UPNek, bai PPek, ustelkeria gai honen inguruan horren beste kezka baldin badute, ba, bueno, gauzietara joko beharko lukete, ba, bueno, gauza hau argitu alizateko. Eta ez hemen parlamentuan galderak egiten, eta bar, bere lekua hori, ba, gauzietegiak dira, eta, bueno, ara jo beharko lukete. Ba, bueno, egia da elkarte batzuk hori eskatu dutela, ba, eraistea, monumentu hori eraistea, eta berriz beste batzuk, beste elkarte batzuk eta alderdi batzuk eskatzen dute errezin monumentu edo enparantza horren, bereziki monumentu horren errezignifikazioa, ez da. Gure ustez, bueno, zalantza barik, Iruñan, Nafarroan, eta iaia esan genezake estatu mailan, dun frankismoa goraipatzeko monumenturik lotxagarriena dugula entzuten ere, hemen, Iruñan, eta erabaki behar dela horren inguruan zerbait, erabaki bat hartu behar da zerbait, eta ja legealdi honetan guk uste dugu urte asko pasa direla zerbait egiteko, eta aleatu dela momentua, eta momentua da hain zuzen ere legealdi honetan. Horrela ikusten dugu, horrela pentsatzen dugu, hori bai, ba, oso garrantzitsua dira alde batetik konsensua, zen, ba, aktore guztien artean konsensua, batzutan ezinezkoa da, baina saiatu behar du konsensu hori bilatzen, eta beste aldetik segurtasun juridikoa. Dena den gai hau Iruñako bilduko alkateari, Ziron jaunari dagokio, eta beraz, ba, bueno, berarekin departamentutik, memorian departamentutik esan den bezala, prest daude, noski baietz, Iruñako alkatearekin biltzeko hori guztia egiteko eta akordio batzuetara ailegatzeko, ez da. Baina ez dut nolan bezala, konsensua, segurtasun juridikoa, eta gero pues, dagokionari hartu behar ditu, erabakiak kasu honetan, Iruñako alkateak hartu behar ditu, dagokion erabakiak honen inguruan, Ziron jaunari, dagokio azken hitza gai honen inguruan. Ba, pixka bat retrospektiba egin behar da, honekin, 2015-19ko legealdian lehen aldiz meloi hau ireki zen, EH Bildu alkatetzara iritsi zenean Iruñera, eta gogoratu behar da, estatuan lehen aldiz general frankistak ehortzi zirela, kasu honetan erorien monumentu horretatik, Mola eta Sanjurjo generalak hain zuzen ere, plazari ere izen aldatu zitzaion,
eta ideien lehiaketa nazioarteko lehiaketa bat egin zen. Hortik zazpi aurre proiektu atera ziren. Ondoren, eskuina akatetzara pasatu zen, eta urte guzti horietan eskuinak, eta udal gobernutik, ez du ezertxor egin. Eta gaia ere, esan dezakegu, izoztuta geratu dela. Gaia ez da kalean ere asko mugitu urte horietan. Orain berriz akatetzara itzuli garela, prozedura horrekin jarraituko dugu, esan bezala zazpi aurre proiektu daude, zazpi aurre proiektu horien artean aukera guztiak daude, eraldaketa edo berrezaugarritzetik hasi eta eraisteraino, aukera guztiak daude, aurre proiektu horietatik aurre sailkapen bat eginen da, eta gero herritarrei emanen zaie hitza eta erabakia. Eta hori da iruditzen zaigun gauzari garrantzitsuena. Hor dago prozedura, herriak hitza eta erabakia izan behar du, eta beraz, ba, konfiantza eta lasaitasuna behar dugu. Kontutan hartu behar da ere, gai hau, Iruñako gobernua osatzeko akordio programatikoan dagoen gaietako bat dela, eta beraz, horrekin lanean jarraituko dugu, hori egikaritzeko eta hori betetzeko, eta iruditzen zait ere, garrantzitsua dela kontutan hartzea batetik, adostasun politiko zabalak behar direla, eta bestetik ziurtasun juridikoak. Pausoak eman nahi ditugu berriz atzera ez etortzeko. Eta horretarako zurtziaz eta seriotasunez lan egin behar da eta horretan segituko dugu. Asunda. Ba, bueno, pasaren igandean, apirilaren 14a izan zen, eta, bueno, zurekin Nafarroak, Bigarren Errepublika hasi zen eguna ospatu genuen, ez? Hainbat ekitaldietan parte hartzen. Ere, Hirugarren Errepublika aldarrikatu genuen, eta erorien monumentuaren desegite hori, desagertze hori ere eskatu genuen ekitaldi horietan. Horregatik, guretzat, eroriaren monumentu iluna eta irengarria da, ez? Eta demokrazia dugunetik urte luzeetan zutik jarraitzen duena. Bere esan nahi mingarria eta krudelarekin, egunean ikusten dugu ere, ez? Eta ez dugu ulertzen oraindik zutik egotea, naiz eta oroimen legeak, frankismo ikurrak guztiak bezala desagertzea agintzen duten, ez? Orduan, gure ustez, erorien monumentua desagertu egin behar da, bota egin behar da lurrera. Eta, hemen dagoen bitartean, leku hau beti eroriena izango da, ez? Hogeita masiko kolpe militarra bultzatu eta defendatu dutenen, aipamen eta gozamenerako. Orduan, gure ustez, leku hau ezin du ez da memoria lekua izan, ez dago ezer gogoratzeko merezi duenik, ez, leku honetan. Bueno, zain gaude, Abedualak ze planteatzen duen monumentuaren inguruan, kontsulta baten alde gaude, bai Iruñako eta bai Nafarroako biztaldeak, bere iritze emateko monumentuaren, erorien monumentuarekin zer egin behar da. Datorren osteguneko parlamentuan ingo den osoko bilkuran gai bat mozio bat aurkeztu gero ebaiden aldetik, hain zuzen ere, defizitaren inguruan, duela gutxi Nafarroa mailan aurkeztu genuen edo estatu mailan plantatu zen defizitaren inguruan plantatu genuen halako zerbait, eta kasu honetan ja udalei zuzenduta, ezta? Hor, aste borraste sortu da ere, legeen inguruan, eta guk bereziki Nafarroako ahalmenak eta kasu honetan udalen ahalmenak babesteko, defendatzeko halako mozio bat aurkeztu du, hain zuzen ere, hori argitzeko. Argi gera dadin, Nafarroak baduela ahalmenak, hori planteatzeko hemengo udaletxetan. Gai librea aukeratuko du, ostegun honetan aurkeztuko dugun mozio bat, euskararen inguruan, hain zuzen ere. Gogoratzearren ez eta denak jakingo dugun, 1986an onartu zen euskara arautzen duen legea Nafarroan, eta horrek esaten zuen euskara hizkuntza ofiziala dela, baina beste alde batetik ere zonifikazioa ezarri zuen. Horrek ondorio asko ekarri ditu, euskaldunok oso ongi ezagutzen dugun bezala. Nafarroan, segun eta non bizitzaren, segun eta non lan egiten duzun, eskubide batzuk edo beste dituzu, horrek egoera oso kafkianoa sortzen du,
herrialde bakar batean eskubide ezberdinak ditugulako toki batean eta bestean, eta horri aurregin eta ofizialtasun osoaren alde gaude. Hori bai, azken urteetan, eta gainera esan behar da azken aldean gero eta gehiago, euskara izan du da ikamikarako gaietako bat, eta eraso asko pairatu ditu ere euskarak. Eta horrek normalizazio horretarako ez du mese ondirik egiten. Horregatik mozio honekin, pentsatu duguna da, betik astea. Oinarrizko mozio bat aurkeztea pentsatu dugu, gero abaik eta kontigo zurekinek ere sinatu duen mozio bata, eta horrekin esaten duguna da, Nafarroako Parlamentuak bat egiten duela Europako hizkuntzen gutunean jasotako konpromezuekin. Esan bezala, oinarrizko konpromezuak dira, oinarrizko mozio bat da, nahi duguna delako behitik ezberdinen arteko adostasunak josten hasi, indarrak metatzen joan, eta poliki-poliki behitik gorako indar metaketa bat biltzen joan. Hori da megen ukena, azken aldian alderantzizko ikusten ari garelako. Euskara erabat konfrontaziorako erabiltzen ari direlako eta gune egin ukelako izatea elkartzen gaituen gauza bat indarrak metatzeko, indarrarremanak ezinbestekoak izango direlako lege arloan ere aurrera pausoak emateko. Beraz hau aurrera pauso bat izango litzateke, lehen pauso bat, eta poliki-poliki nahi duguna da, esan bezala, adostasunak josten joan, indarrak metatzeko eta hortik ondoren bestelako ondorio batzuk. Aste honetan, gure koalizioak mozio bat aurkeztuko du osoko bilkuran. Mozio horretan, Nafarroako Parlamentuak, Nafarroako gobernuari eskatuko dio zein hizkuntza meritu gisa puntugarria izan dadila kontratazio publikoa. Eta hala jaso dadila merezimenduen dekretu berria. Mozio honekin bi gauza lortu nahi ditugu. Batetik, administrazioak Nafarro osoko herritarrei eman dien zerbitzua hobetzea, eta bestalde, zerbitzu horietarako irisgarritasun hobetzea biztanleriaren zati batentzat. Entzumen desgaitasun duten pertsonentzat, eta horrela, irisgarritasun oztopo bat haustea. Honaino gaurko saioa, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.